Argazki guztiek edo zein delarik atera nahi den pertsonaia edo estenatokia oinarrizko elementu berak izaten dituzte. Hori dela eta argazki guztiak oinarrizko elementu horiek eta euren betekizuna kontuan hartuta azter daitezke. Zehatz mehatz esateko ikusmenezko elementuez ari naiz. Besteak beste, formez, eundurez, tonuez eta abar horiek guztiak argazkiaren elementuak dira. Ezagut ditzagun elementuok banan-banan. Tonua argazkiaren intentsitate eta kolore berdintzuko atalek osatzen dute. Atal horiek ondoko atal ilunago zein argiagoetatik nabarmen bereizten dira. Argazkiek tonuaren bitartez agertzen dituzte objektuen hiru dimentsioak. Tonu mailaketa egitea erraza da. Ikusten ari garen bezalako paperak ebaki eta era ordenatuan itsatzi baino estugu egin behar tonu mailaketa egiteko. Malaketaren alde ilunenean dauden tonuei, gris ilunei eta beltzei, tonu basuak deritze. Erdi tonuei, gris neutroak edo tonu neutroak. Eta mailaketaren alde argienean dauden tonuei, gris argiei eta zuriei, tonu altuak. Argazki batzuetan tonu guztiak edo ia guztiak aurkituko ditugu. Beste batzuetan ordea, mailaketaren mutur bateko tonu gutxi batzuk baino ez. Argazkian, tonu ilunak besteen gainetik gailentzen direnean, tonu basuak dauzkala edo tonu gogorrekoa dela esan ohi dugu. Era honetako argazkiak ateratzeko, kalkulatutakoa baino esposizio denbora gutxiago behar da. Argazkian tonu argiak nagusi direnean, tonu leuneko edo tonu altuko argazkia dela esan ohi dugu. Era honetako argazkiak ateratzeko, kalkulatutako esposizio denbora guztia behar da gutxienez. Batzuetan esposizio denbora hori luzatu egin beharko da. argazki batean, zuritik hasita beltzeraino, mailaketako tonu guztiak daudenean, tonu gama osoa daukala, esan ohi dugu. Era honetako argazkiak ateratzeko, esposizio denbora zehatz mehatz neurtu behar da. Ez nabardura guztiak jaso behar baitira, bai alderdi ilunetakoak, bai alderdi argitakoak. Argazkietan alderdi batzuen eta beste batzuen artean izan ohi den argitasun aldeari kontrastea esaten zaio. Kontrastea oso gogorra izango da, tonu mailaketako bi muturretako tonuak erabiltzen baditugu. Emaitza silueta baten antzeko irudia izango da. Aldiz tonu mailaketako erdialdeko tonuak erabiltzen dituen argazkian, kontrastea leuna izango da. Argazkiak, iru dimentsio dauzkan pertsonaia edo eszenatokia, bi dimentsiotan erakusten digu. Beraz, irugarren dimentsioa, sakontasuna alegia, argazkilaritzak eskaintzen dituen bitartekoak medio lortu beharko dugu. Sakontasun sentsazioa perspektiba linealaz baliaturik lor daiteke. Perspektiba lineala argazkian itxura iesbide batera edo gehiagora bideratzen diren lerroek zehazten dute. Hirugarren dimentsioa lortzeko beste modu bat da argazkiari sakontasuna ezartzea. Horretarako tonu aldaketak hartuko ditugu kontuan. Esate baterako, argazkiaren aurrealdean tonu iluneko elementuak jarriko ditugu eta atze aldera goazen neurrian tonu altukoak. Eundura, objektuen azaleraren kualitateari deritzo eta pertsonak eta animaliak direnean, euren azalaren ezaugarriei. Eundura, argazkiari errealismoa erantzteko erabildaiteke. Kasu batzuetan, eundura bera izaten da argazkiaren motiboa. Argazkiko elementuen eundurak, zenbat eta zehatzagoa gertu, orduan eta gehiago eta hobeto islatuko dute errealitatea. argazkian ateratako elementuaren inguruak eta elementu hori mugatzen duten lerroek zehazten dute irudiaren egitura. Lerroa medio, ikuslearen ikusmira eta harreta, argazkiaren gune batera edo infinitura bideratzea lortuko dugu. Argazkian ateratako elementuen inguruko lerroen eraketa orokorrak erritmoa eransten dio irudiari. Baina ez dira objektuen ertzek soilik lerroak sortzen dituztenak, ez. Objektuen kokapenak ere sortzen ditu aipatutako lerroak. Oroar, zei arka, oker zein espiralerara antolatutako lerroek, argazkiari mugimendu eta tentsio sentsazioa eransten diote. Lerro vertikal eta horizontalek, geldotasuna erantzten diote argazkiari. Begiratokia aldatuzkero, lerroen norabidea alda dezakegu. Esaterako, argazki kamera makurtzen badugu, lerro vertikal eta horizontalak diagonal bihurtzen dira. Erritmoa, argazkian, lerroak, naiz formak errepikatzeari deritzogu. Erritmoa, gehienetan, bigarren mailako elementua izaten da, eta ikuslearen arreta gune batera bideratzeko edo elementu nagusiaren ingurua egituratzeko erabilioi da. Baina argazki batzuetan, erritmoa bera izaten da argazkiaren motibo nagusia. Argazkian atera ditugun objektuen naiz pertsonaien identifikazioa bertan erakusten duten formaren arabera egiten da. Horregatik, erraza da bere formarengatik kuboa zein esfera identifikatzea. Horrela bada, formak eta inguruak argazki gehienen egitura nagusia adierazten dute. Forma bi dimentsioak erakusten dituen elementua da forma horri tonuen laguntzarekin. Irugarren dimentsioa, volumena alegia, ezartzea badago. Adibiderik muturrekoena ziluetarena da. Kasu honetan, forma indarturik agertzen da, volumena eta eundura bastertu baititugu. Azken finean, argazkiek adierazten duten errealitateaz mintzatzen ari gara. Horregatik, formaren kalitatea lantzen duten argazkiak dira errealitatea hobekien transmititzen dutenak. Lerroez eta formez baliatuz, ikuslearen arreta argazki erdiko pertsonaiaren bidera dezakegu. Formek argazkiaren arreta gunen nagusia zehazten dute. Ate batek, leio batek, eta abar. Formak errepikatu egin daitezke irudiari erritmo berezia emateko.